Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Laira Aldaz artista dugu gurekin. La Faktoriako zuzendaria da, eta beti dantzarekiko lotura izan du, baina dantzaria izatez aparte, baitere beste proiektu artistiko ugari ditu eskuartean. Goazen berarekin hitz egitera, eta ea zer kontatzen digun. Ongi etorri Laida. Mi esker. Zer moduz? Oso ongi. Gustora, lasai? Bai. Bai. Kamerak eta ondo, ez duzu horrelako, batutan etortzen da jendea, eta pues da lehenengo aldiz jartzen naizela kamera baten aurrean, baina... Ez da lehenengo eta ez dut uste azken izango denik. Ohituta zaude beraz, kamera baten aurrean? Ohituta. Ez nago hain ohituta, naizelako aktorea edo, baina, bueno, ezagutzen ditut, bai. Orduan ez zara aktorea? Ez. Eta nola kokatzen zara artearen munduan, edo nola definituko zinateke? Oso zaila da niretzat definizio bat ematean nire buruari, azkenean gauza desberdinak egiten ditut. Eta arte disiplina desberdinetan mugitzen naiz, orduan, esango litzateke artista multidisciplinarra naizela edo disiplina anitzeko artista naizela. Eta horrek esan nahi du disiplina desberdinetan mugitzen naizela, ez? Beti nire gai zentraletako bat izaten da mugimendua eta beti disiplina desberdin horietara eramaten dut mugimendua. Bai, niretza garrantzitsua dela mugimendua, ez? Orduan Mugimendua, baina beraz ez zara dantzari bezala definitzen, edo... Bai, askotan bai, azkenean hori izan da nire bizitzako egin dudan disiplina sakonena, ez? Gero, nire ikasketak ere dantzari bezala edo dantzari gisa izan ziren, orduan bai, izan daiteke, baina ez naiz dantzaria soilik. Bale, ez zara horretara mugatu nahi, ez? Ez. Ez da nahi edo ez naiz horretara mugatzen. Orduan, arraroa da ere bakarrik dantzari bezala definitzea, baina batzuetan bai esaten dut dantzaria naizela, ze erraxena da niretzat. Ja, bestela igual behar duzu, ez panfletor dago. Batzuetan ere, nola hori izan den egin dudan gehiena, ez, horrela kokatzen naiz eta kitxo. Goazen pixka bat hasieratik astera, ez zu noiz deskubritu zenuen artenekiko gustua zeneukala edo hor zegoela zure lekua? Txikitatik. Txikitatik beti etxean dantzan nenbilen eta amatxok erabaki zuen dantza klaseetara eramatea, ez? Azkenan nengoen etxean beti dantzan, abesten eta... Orduan, biak batera egin dituen momentu batean, abestu eta dantzan. Abeitu? Baina, dantzarekiko nuen maitasuna zen handiagoa eta orduan horretan sakondu nituen nire ikasketak eta momentu batean erabaki behar nuen dantzaria edo beste zeozer eta azkenean dantzaria izatea erabaki nuen, baina oso naturalki ez da. Eta orduan, txikitan akademia desberdinetan hasi nintzen, da gero Nafarroako gobernuko dantza eskolan, bai. Eta behin ikasketa horiek bukatu nituenean, Bruselara joan nintzen antzegoen eskola oso garrantzitsu batera. Audizio bat egin nuen eta hartu nindutenean, ez nuen pentsatu ere egin eta 20 urtekin kanpora joan nintzen. Eta orduan, Nafarroako eskolan, zenolako ikasketak dira? Nahiko profesionalizatuak daude ez, puntu bateraino? Nik ikasi nuenean, orain ez dakit, egia esan. Baina nik ikasi nuenean, momentu horretan ere, nik ikasi nuen gehiengoa zen klasikoa. Orduan, dantza garaikidea ez dago berez oso sakonduta eskola horretan. Eta, ganituen dantza garaikide klase edo kurtso batzuk,
baina gehiengoa zan dantza klasikoa. Eta gero Bruselako eskola horretan bai dantza garaikidea soilik. Osea, bagenituen egunero baleta ordu terdiko klasea, baina hori zan bakarrik entrenatzeko. Baina berez gure formakuntza zen dantza garaikidean. Eta adibidez, ze azkenean hori, eskolan klasikoa izanik gehien bat, eta dantza garaikide klase gutxi izaten horrekidez, nola ikusi zenuen hori zela zure ibilbidea, ez? Ez baldin bazegoen horretik tiratzeko modu askorik. Bueno, nik gero ere arratsaldetan klase desberdinak egiten nituen eskolaz aparte, nik joten nintzen ere beste klase batzuetara, eta hor ere dantza garaikidea gehiago sakontzen hasi nintzen. Eta azkeneko urteetan geroz eta gehiago geneukan dantza garaikidea, baina baita ere nik neukan sorkuntzarako beharra, eta beti izan du txikitatik. Sorkuntza propioa egiteko beharra. Txikian nintzenean egiten dituen laburmetraiak, edo antzerki lanak, edo dantza koreografiak, edo beti nengoen hori, gauza desberdinak edo asmatzen, ez? Eta orduan dantza klasikoak edo baletak ez digu aukera hori uzten, ze dantza klasikoan zuk errepikatzen duzu, erakusten dizuten koreografia bat, eta interprete soia zara, ez? Baina ez zara sortzailea. Dantza garaikidean, ez, horretan baduzu zuk interprete lana, baina baita ere baduzu sortzaile lana, eta zekenean koreografoek ere eskatzen dizute zuri material fisikoa edo asmatzea, edo batzuetan kontzeptu baten inguruan egiten dugu lana, eta gero Bruselako eskola horretan ere guk osatu behar genituen gure lan propioak, orduan bazkenean nik neukan sortzeko beharra hori edo geroz eta gehiago sakontzen hasi nintzen, eta geroz eta gehiago hasi nintzen experimentatzen. Eta nik banekien ere improvisazioaren munduan sartu nahi nuela, eta dantza klasikoan ez dago horretarako lekurik, orduan Askoz ere zorrotzagoa da, ez? Eta zu hor behar zenuen askatasun gehiago edo sorkuntza? Dantza garaikidea ere oso zorrotza da entrenamenduan, eta izan behar zera konstantea eta izan behar zera disiplinatua, baina dantza klasikoan dauden mugimenduak inventatuta daude, orduan dira kombinazio desberdinak mugimendu berdinena. Dantza garaikidean beti asmatu ditzakezu mugimendu desberdinak, puestan estena desberdinak, gai desberdinak hitz egiteko, dantza klasikoan daukazu printzesa, printzea, ez dakiz izen bat horrek ez dit bat ere motibatzen. Eta dantza garaikidean hitz egin dezakegu nahi dugunari buruz eta oraingo gauzei buruz, ez? Noski baiet, printzea eta printzesaren dagoela hor historio bat, beti dago trasfondo bat, eta horrela, baina oso superfiziala da, ez? Eta orduan, dantza garaikideak ematen digu aukera beste gai batzuetan ere murgiltzeko, eta oraingo gaietan ere murgiltzeko, eta beste modu batetara ere kontatzeko. Eta hori, edo esperientzia horrek egin zituen pixkat hortik egitea ibilbidea, ez? Osa, Bruselas eta gero zure kabuz ere horretan jarraitzea. Eta orain, nola ari zara lanean? Ze, ikasiteko guzti hori ikarri duzu onera, ez? Modu batean edo bestean. Saiatu naiz, ireki genuen La Factoria eskola hau, beste bi lagunekin, Marta Coronado eta Carmen Larrazekin. Orain La Factoriako zuzendaritza dago Marta Coronado eta nire menpean, eta horretan ematen dieguna ikaslei da guk izan ez genuen aukera, hau da, Nafarroara ikarri dugu, guk gure momentuan nahi izan genuen eskola eta ez genuena izan, ez? Orduan nazioarteko eskola bat da, nun lurralde ezberdinetako ikasleak dauden, dena ingeleraz hitz egiten da, ze hori da gehienetan gure hizkuntza lanerako, ze hori, elkartzen garenean proiektu batean hainbeste leku ezberdinetakoa gara, ze azkenean ingelera erabiltzen da gehienetan, eta bi astero ekartzen dugu irakasle desberdin bat. Asko dira kanpotarrak,
asko dira kanpoan bizi direnak. Batzuk dira kanpoan bizi direnak baino bizkaitarrak, edo Bartzelonakoak, baino baita ere Venezuelakoak, edo Suizakoak, edo Austriakoak, eta gero zenbait ere naziokoak. Eta hori bi astero aldatzen da irakaslea, eta nolabait gure ikasleak saiatu behar dira bi asteetan ahalik eta gehien ikasten eta ahalik eta informazio gehiena bereganatzen. Ze bi aste pasata beste pertsona bat etortzen da, beste movida batekin, eta horretan ere sakondu behar. Murgildu behar gara, bai. Osea, hori da pixka bat Europan ere ematen duten formatua, ez? Pixka bat dantza garaikideko eskola, nazioarteko eskola horietan, ez? Da, intensibo batzuk, ez? Hori izan zen guk eduki genuen eskolaren formatuaren antzekoa. Ez da berdina, baino bai badago horretan oinarrituta, eta bai, hori da, eskola dantza garaikideko eskoletan nolabait eramaten den formatua edo. Bai. Eta horrek zer ematen dizu, ez? Azkenean, nahiko esplosiboa da, ez? Bi astetan aldatzea, ez? Osea, zerk ematen dizu edo zer da ematen dizun horrek zu ezagutza guzti hori zure ganatzeko, ez? Eta gero txipa aldatu behar izatea. Markatu. Adibidez, joan behar duzunean audizio bat egitera, izan behar zera oso azkarra beren ganatzen koreografoak eskaintzen dizun materiala. Horan, ez baldin bazaude entrenatuta ere adaptazio azkar batetara, ez zara kapaza izango audizio hori aurrera eramaten. Orduan, bai hori, entrenatzen dugu, adaptazio maila hori azkartzen eta hobetzen, ez? Eta horrela, edozein proiektutan salto egiten baduzu batean, murgildu zaitezke. Tresnak edo izateko, ez? Eta prest zaude lanerako. Ze azkenean, hori baita ere, lan bat lortzen duzunean, batean zaude jende ezberdinakin, ez duzu inor ezagutzen, ez duzu ezagutzen ere koreografoa gehiegi, askotan, batzuetan bai, baina askotan ez, eta batean gai bat mahai gainean jartzen dute, eta gai horri buruz hasi behar zara lanean orain. Ez duzu hilabete bat adaptatzeko eta ikasteko eta jakiteko non dauden gauzak eta ez. Sartzen zara eta sartzen zaren momentuan izan behar zara gai lan egiteko eta gaitasun hori lantzen dugu guk ere faktorian. Eta gero baita ere badugu beste egonaldi artistikoak bat ditugu ere. Udan edo? Dira edo urtean zehar. Bai, urtean zehar eta erakartzen ditugu faktoriara artista ezberdinak, naziokoak edo nazioartekoak, eta etortzen direla ikastaro txiki bat edo ematera, ez? Ez, etortzen dira beraien lanak sortzera. Sortzera? Bai. Bale, bai, ulertzen dut. Residentzia moduko batzuk. Bai. Nik egonaldi deitzen diot, baina bai, izango da. Bai, izango da, bai, karo. Erresidentzia artistikoak, bai. Eta orduan, erresidentzia artistikoietan, beraien lanak edo sakontzen dituzte, lantzen dituzte, esploratzen dituzte, eta batzuetan da, dantza pieza bat egiteko, beste batzuetan da esperimentazio antzeko bat egiteko, eta hor ditugu, ez, faktoriako bideak edo bide horretan. Eta datorren urtean ere beste talde bat osatuko dugu, eta orduan eukiko dugu aurtengo taldea, gehi erresidentzia artistikoak, gehi beste talde bat izango den zuzenduta sortzaileen alderantz, ez? Sortzailea izan nahi duen pertsona batentzat, edo sorkuntzarako gaitasuna edo gogoak dituen norbaitentzat. Osa ez bakarrik dantzari bezala formatzeko, baizik eta baita ere sortzaile bezala. Gaur egun ere dantzariek asko sortzen dute materiala. Ze azkenean koreografo asko etortzen dira ideia batekin, baina gero material fisikoa edo dantza den hori dantzariek asmatzen dute edo sortzen dute, orduan garrantzitsua da ere beraiek horretan entrenatzea, ez?
Eta hitz egin dugu leno ere, flexibilitate horri buruz, ez, irakasle ezberdinetara egokitzeko edo gaitasun hori fresko izatera, baina baita ere, aipatu dugu leno, kamerak ez zeudenean, ez? Nola, azkenean, zu, esaten duzun bezala, ez zara bakarrik dantzari bezala definitzen, beste asunto batzuetan ere murgilduta zaudelako, eta nola da, artean lan egiten dugun non bizitza honetan, nola da gai izatea ez proiektu batetik bestera aldatzera segituan, edo txip hori aldatzera, nolakoa da hori zuretzat? Erraz egiten duzu, zaila egiten zaizu? Ni ohituta nago eta gero ere nire pertsonalitatearen barne dagoela uste dut ere. Aldaketa horretarako gaitasuna. Ez da pertsona guztientzat erraza eta ez dantzari guztiak ez daude interesatuta ere hainbeste gauza ezberdinak egiten. Ni murgildu naiz dantzaren munduan alde batetik, arte plastikoetan bestetik, arte audiovisualetan edo ikus-entzunezko arteetan, baina baita ere gestio kulturalan, koreografiaren inguruan, murgiltzen naiz, baina ez da, ez dakit nola esan, nire kasuan izan da ikusmiratik hasita, ez? Badokat nola baiteko ikusmira generala, orokorra, ez? Gauza askotarako, eta batean ari naiz dantza historia bat egiten, eta badator artista bat, dagoela, gai horretan ere murgilduta, baina beste disiplina batetatik ikusita, eta orduan nire banoa gara, edo ez dakit, edo batean entortzen da artista bat, ez dit, nahiko nuke zurekin zer egin, eta goazen, eta horrela ere gutxinaka sartu naiz beste disiplinetan. Egia da, nik baduela nola baiteko gaitasuna adaptazio horretarako. Generalean artistak gaude gaude prest adaptaziorako, ze gure bizitzan tokatzen zaigu aldi pila adaptatzea. Eta nola nahiko prekarioa den gure lana, lan desberdin asko egin behar ditugu. Orduan, badugu gaitasun hori nolabait oso landuta, ez? Nik esango nuke nazioarteko beste lurralde batzuetan igual gutxiago, ze badute behar bada diru gehiago, eta orduan egonkortasun gehiago edo ez edo... izan daitezke dantzariak bizitza osoan. Hemen ez dakit. Oraintxe bueltatu naiz, baina badut inpresioa ez dela horrela. Egin behar direla gauza asko mantentzeko, ez? Ze, hori, ez dago lana guztientzat, diru gutxi dago, eta egoera ez da oso erosoa. Baina baita ere kanpoan, ikusmira edo kuriositate hori duten artista asko dago, eta haiek ere saiatu dira disiplina desberdinak edo bateratzen edo elkarlanean jartzen, eta horrek egin du ere nolabait adaptaziorako edo gaitasuna dauden beste artista asko ere egotea, ez? Azkenean, artistek bilatzen dutena da transformazioa, ez? Eta baita ere gizartean nolabait egonkorra den zeozer aldatzea edo astintzea, ez? Eta horrek badu bere baitan adaptaziorako gaitasuna. Zuk zeozer astintzen baldin baduzu aldatzeko, gai izan behar zara gauza berri horretara moldatzeko. Eta orduan nolabait zure barnean gai izan behar zara, ez? Moldaketa horretarako prest egoten. Orduan, nik uste dut, ondo eramaten dugula gehienetan, baina askotan ere zaila izaten dela, batzuetan aldaketa asko direlako,
Eta, bueno, horrek ere nekatzen gaituelako, ze egon behar zara oso adi eta oso, bai oso adi, eta orduan energia asko ere gastatzen da, ez, horretan. Esan duzu duela gutxi ailegatu zarela. Bai. Bruselasetik? Bai. Duela zenbat ailegatu zara? Hilabete terdi edo. Osea, duela hilabete terdi etorri zarela, baina la faktoria ja daramatza urteren. Egon naiz joan da etorri. Egon zara joan da etorrian? Bai. Eta ikasketa berdinak jarraitu dituzu hortik, edo izan dira beste motatako, asuntoak zenituela han? Ez, nik ikasketak bukatu nituen novela asko, bai, 2002an. Osea, egon zara lanean? Egon naiz lanean eta han bizitzen ere. Hori zen nire etxea, orain arte. Eta nola ikusten duzu aldea, hortik eta honat? Esan duzun, duela gutxi etorri naiz, baina ikusten dut igual hemen ez dela posible, ez? Dantzaria izatea gure biztea osoan. Nola ikusten dituzu aldeak? Guztiz desberdinak. Ez dago konparaziorik. Egia esan, duela gutxi etorri naizela guztiz ona bizitzea, ez? Baina bai, duela urte desente nagoela gauza eta proiektu asko martxan jartzen ere, hemen. Ze azkenean ere, faktoriaz aparte, zuzentzen dut ere beste jaialdi bat, deitzen dana Zinetika. Eta jaialdi hori hasi nuen duela 8 urte, baino jaialdi hori hasi baino lehen ere ekartzen dituen kanpoko irakasleak ona klaseak ematera, eta ez dakiz errun daramatzat urte asko proiektuak eta martxan jartzen hemen Zui moduko batean edo ibili zara, ez? Zer? Zui moduko bat eraikitzen, ez? Bai, duela urteak daramatzat hori, proiektu pila egiten hemen Euskal Herrian, eta gero ere baita ere nire proiektu pertsonalak artista bezala. Baina, orduan, urte guzti horietan ikusi dut nola baitzein den hemengo egoera eta hemen dauden zailtasunak ere asko direla. Baina, batez ere segurtasun ekonomikoa, izango litzateke garrantzitsuenetariko bat. Adibidez, Bruselan dugu Estatu de Artistaren Frantzian ere existitzen dena, ez? Bai, Estatu de Intermitent Frantzian eta Estatu de Artist Bruselan, eta horrek ematen dizu nolabaiteko segurtasun bat, badakizu hilabetero alokairua ordaintzeko dirua izango duzula eta jateko dirua izango duzula. Hemen ez dago segurtasun hori. Dirudi egin nahi dutela, egiten ari direla, ez? Egiten hasi dira, baina, oraindik oso urruti gaude, hango... Karo, gabezi askorekin, ez? Azkenean... Bai, ez daude oraindik gauzak eginak. Hitz eginak bai, baina ez eginak. Orduan, ni naiz gauzak eginak daudenean. Hor bai sinisten duzu, ez dela ez? Hor guen ikusiko dugu. Baina oraingoz, konfiantza botua ematen diegu, ez da? Pintzat pausu bat da, ez? Bai, eta espero dugu baietz aurrera eramatea, eta nik pentsatzen dut izango dela posible. Odo behintzat pentsatzen dut gizartea hobetzeko kulturak espazio handia hartu behar duela. Eta hori da ere kultura edo arteak sakontzeko eta garrantzia hartzeko dagoen aukera oso egoki bat, ez? Batez ere, artistak beraien lanetan murgildu nahi badut dira eta beraien lanak hori nolabait bereganatu nahi baldin badituzte, kalitate honean esan nahi dut, horretarako erraztasunak ere eman behar zaie. Claro, behar duzu sortzeko denbora eta sortzeko lasaitasuna baita ere, ez? Bai, eski baldin bazaude zure lana egiten eta gero 8 ordu egin behar duzu lan beste zeo zer batean, orduan, gero zoaz etxera 8 ordu lan batean egon eta gero eta zure sorkuntzan murgildu, oso zaila da. Esanet, oso zaila da eta baita ere oso prekarioa. Orduan behar duguna da ere, beste egoera bat, ez?
artearen inguruan, non ematen zaigun, ez, beharrezkoa den egonkortasun edo balioste hori, ez? Bai. Eta zinetika, ze da, esparru guztiz ezberdin bat, ez? Zertan datza? Edo zu ere hori sortu zenuen, edo beste... Bai, sortu nuen, ze hasieran ekarri nituen irakasle batzuk ona klaseak ematera, kanpotarrak. Eta orduan konturatu nintzen, klaseak betetzen zirela, baina gero ziren astebeteko kurtsoak eta aste horretan egun batean antzokian egiten zuten beraien lana erakutsi eta bazegoen artistarekin elkarrizketa bat. Bale. Orduan ikusi nuen elkarrizketa horiek edo antzerkiaren momentu horretan antzokia ez zela betetzen. Eta orduan pentsatu zergaitikan hemen ez, klaroan betetzen dira eta... Diozu post-antzerkia horretako... Ez, konturatu nitzela hori, antzokiak hemen ez direla betetzen. Bale, orokorrean diozu. Eta ez nuen ongi ulertzen, ni etortzen nintzen Bruselatik antzokia betetzen dira eta badago lista esperata dena, eta ez nuen ulertzen zergaitik ez zeuden beteta hemen, eta zergatik jendea etzen antzokietara joaten, eta orduan bueno, esan nun, zea raroa, ez? Eta orduan sortu nuen jaialdi hau, nun disiplina desberdinak elkarlanean jartzen diren, dantza, zinema eta teknologia berriak, eta hasiera batean laburmetraiak erakusten ziren, nun dantza edo gorputza ziren hizkuntza protagonista bai. Eta gero konturatzen nintzen gutxinaka baita ere performantzak ere sartu nahi nituela, eta lantegiak zeuden ere hasieratik, masterclassetik, eta gutxinaka hasi zen jaialdia handitzen, ez? Eta orain hori ditugu, masterclassak, lantegiak, performantzak, laburmetraiak, eta batzuetan ere instalazioak, eta beti mugimendua eta gorputzaren inguruan, ez? Edo kamara edo kamararen ikuspuntuaren aldetik, eta gai horien inguruan, ez? Eta orduan jaialdea ospatzen da Iruña, Donostia eta Bilbon. Eta hori, motorra izan zen, jendea berreganatzea dantzaren mundura, ez? Esan, nola egin dezaket jendeak den interesa edo bereganatu, eta pentsatu nuen igual laburmetraia hauekin erraxago zela, ze 10 minututako piezak dira, gehienez, orduan edo 15, edo 5, 15, 3, zeo zer errax, eta bata bestearen atzetik ikus dezakezu zein haunde izan daitekeen, zenbat aukera eduki ditzakeen dantzak, ez dela bakarrik. Ze askotan jendea dijoa dantza saio bat ikustera, eta etzai gustatzen, eta ez dira bueltatzen pentsatzen hori dela. Eta ez. Motaskotariko pelikula bezala, ez? Edo... Hori da. Usta egite, bai. Bai, hori da. Zera joaten ikusten zu komedia bat, eta ja ez naiz bueltatuko, ze... Claro, ez da gustatu. Hurrengo komedia behar bada. Ona izango da, edo zure gustukoa. Bai. Egia da, diozuna, kuriosoa da, ez? Antzokiak, kasu honetan betetzearena, egia da asko geratzen ari dela, eta geroz eta gehiago nik uste, ez? Geroz eta jende gutxiago joaten da, antzerkia edo dantza edo kultura ikustera, zuzeneko kultura ikustera. Baina, ja, dantza garaikidearekin edo ja, antzerki edo arte garaikidearekin orokorrean, hori ja da pasada bat, ez? Hori ja da, porque ez dugu kultura kontsumitzeko ohitura askorik, baina bai ulertzen dugu dela historia bat, bere hasiera, bere ez dakit hor gatazka eta bukaera batekin, ez? Jarraitzen duguna. Igual kontzeptu hori sozialki daukaguna, ez? Baina, karo, ikusten zunean pieza bat non igual, ez duzu ulertzen zentzu horretan, ez? Hasiera gatazka bukaera. Hori ja da, baita ere, jendarentzat asko gustatzen zaigu, ez? Horrelako zerbait kontsumitzea. Bai, eske saiatzen gara betiko moduan ulertzen.
eta badaude modu asko ulertzeko. Eta orduan, ohitu behar gara modu desberdinetan ulertzean, ez? Osea, ezin dituzu ikuskizun berdinak begiratu begi berdinekin. Osea, bilatu behar dira ere modu desberdinak begiratzeko, modu desberdinak, eta batez ere irekia egon sorpresara, ez? Dena kontrolpean nahi baduzu, ez da oso interesgarria ere, zertarako, ez? Ez dakit, bueno, hori da nire iritzia, ez? Ni banoa esperientzia baten bila, eta esperientzia horrek nahi dudana da niri sorpresa ematea edo beste leku batera eramatea. Eta ez dut nahi dana ulertu, mentalki ulertu, ulertzen baizik eta zeozer nire barnean gertatu dadila, ez? Eta horrek ere zeozer mugitzea, ez? Eta batzuetan zerbaitek mugitzen zaitu eta ez dakizu zer den, eta ez da garrantzitsua. Hori da. Mugitu dizu zeozer, eta horrek emango du bere frutua edo aldaketa hori ikusiko duzu nora dijoan, baina nik uste dut gaizki ulertuta dagoela esperientzia horren bizitzea, ez? Zein den helburua, ez? Igual ez da, helburua ez da guztiz ulertzea zerbait, edo modu batean ulertzea, baizik eta, bueno, bakoitzak izan daiteke bere sentitzeko eta ulertzeko modu hori, ez? Bai, eta gainera, hori, kapaza izatea beste unibertso batean igeri egiten, ez? Osea, esan nahi dut, zure betiko ikuspuntua edo zure betiko bizitza ikusteko edo berri ikusteko etzoaz behar bada antzokira, ez? Behar bada zoaz beste gauza batera eta ikustea zer gertatzen den. Eta hori nola aldatu daiteke sozialki jendea, bueno, pues beste begi batzuekin edo joate, bueno, lortzea, ez, jendea beste begi berri batzuekin joatean antzokira. Hori nola lortzen adibidez Bruselasen txikiek ematen dituzte dantza-antzerki klaseak eskoletan txikitatik edo... Bai, beti. Bai, eskolak eramaten dituzte umeak antzerkietara, dantzara, musikara, museotara, osea, txikitatik. Ez bazaude kulturalki murgilduta txikitatik, etzera gehienetan murgilduko heldua zeranean. Ohitura bat da. Orduan, ohiturak sakontzen dira edo lantzen dira txikitatik. Bai, da, kirolaren kontuarekin bezala, ez? Azkenean, agian, zu pentsatzen duzu, ez zarela ona kiroletan, edo ez dituzula gustoko, ze igual ez duzu inoiz frogatu, ez? Ez duzu aukerarik izan, ez? Baina batean hori ikusten da, ez? Gero txikiek batean ikusten dutenean hor bere bidea, da igual ikusten duzu txiki bat, ni adibidez, antzerki klaseak ematen ditut, ez? Eta igual superisigia ez du inoiz hitz egiten, eta ez zenuke inoiz pentsatuko, jo, honek antzerkirako grina dauka. Eta batean ikusten duzu, ez duzu, ostras. Bai. Daukat kriston sormena, ez? Eta, karo, eta inorrik ez baldin badio... Bai, ez baduzu motibatzen ume bat, eta motivazioak dituenean ez badituzu... Bideratzen, orduan ez da... Adibidez, horretan nik sortea eduki nuen, zen ere amak ikusi zuenean niri dantza gustatzen zitzaidala, klaseetara ninduen eta nire amari kultura gustatzen zaio. Orduan beti joan gara museotara, antzerkietara, berari ere gustatzen zaiolako, baina hori, ume guztiek ez dute sorte hori igual, ez? Orduan, hori ere hezkuntzaren parte izan beharko litzateke. Ze azkenean, esaten izun bezala, gizarte kultural bat, edo kulturizatuta dagoen gizarte bat, hobea da. Ze pentsatzen duen gizarte bat da, emozionatzen den gizarte bat da, sentitzen duen gizarte bat da, transformaziorako kapazitatea edo gaitasuna duen gizarte bat da. Orduan, bueno, ni horretaz konbentzituta nago, baina orain, klaro, behar bada,
gobernuan dauden pertsonei etzai hori konbeni. Bai, Eta ez halaxe dute da. pentsatzen duen gizarte bat nahi, eta sentitzen duen gizarte bat nahi, eta transformatzeko gaitasuna duen gizarte bat nahi. Izan daiteke. Baina ni konbentzituta nago hori dela gure hoberako. Orduan, bai, nik uste dut ikastolatik hasita ja, umeak eramaten baditugu antzokietara, museotara, esposaketetara, musika kontzertuetara, horrek laguntzen duela. Bai, nik ere horrela pentsatzen dut, baina hori ikusi beharko da, ez? Nola egiten ditugu pausu txikiak, nola dijoan, etorkizuna orokorrean. Agian zurea bai duzula argiago, ez? Ez dakigu sozialki nola joango den, baina zurea baduzu ideiaren bat nora bideratu nahi duzun edo ez? Ez. Etorkizuna da etorkizuna, etorriko dena, ez? Orduan, Baina, bai artearen munduan. Jarraitu nahi duzu. Ez da jarraitu nahi dudala, hau da zure lekua. Ezin dudalako beste mundu batean. Ezin naiz beste mundu batean. Ez zara beste inon ikusten? Ez. Egin dut lan tabernan edo klase, ez dakit, baina ez da nire... Ez da nire, egin ditzaket beste lan asko, baina ez dira nire... Zure tokia. Ez da nire tokia, bai. Orduan, hontan, ez dakit zertan, baina hontan. Eta Iruñan, Nafarroan edo kanpoan ikusten zara? Hori ere ez dakit. Nik uste dut geroz eta gehiago hemen. Iruñan, Euskal Herrian. Baina baita ere izan liteke bueltatzen naizela kanpora. Ez naiz hemen eroso sentitzen eta edo ez eroso, baina sentitzen badut kanpoko zer faltan dudala, behar bada bueltatuko naiz. Oraingoz nago hemen behar dudana osatzen. Ideia ona da baita ere, ez? Gustora baldin bazaude hemen, falta den hori, ez? Ekartzea. Bai. Baina, baita ere, ni bizi izan naiz hiri handi batean, oso txikia da. Orduan, klaro, gauzak falta dira, noski, baina ez da. Beste gauza asko ere baditut, ez ditudanak. Hori beti gertatzen da baita ere, ez? Kanpoan bizi izan zarenean, ez beti dituzu hor... Bai, baina nire arloan kulturalki bai batzuetan hori izan daitekela faltan botatzen ditudala, adibidez, egunero zeo zer, ez? Egin ahal izatea edo nola, edo zenbait dantza konpainien konpainiak ikuskizunak, bai. Aukera ikuskizun horiek ikusteko, edo esposaketa oso potenteak ikusteko, ona igual ez direnak iritsiko. Claro, gainera, azkenean Bruselas ez, baita ere, dantza garaikiderako da oso potentea. Bai, oso garrantzitsua da hiri hori, orduan dantzari pila bat daude, orduan, ez dakit pieza bat egin nahi duzu, eta oskazu dantzari asko haiekin lan egiteko, eta badaude desberdintasun asko, ez? Eta beste gauza asko ere politak dira hemen, orduan. Baina, kulturalki arlo horretan edo artearen arlo horretan bai faltan botako ditudala zenbait gauza. Eta ikusiko dugu, nola... Hori da, nola moldatzen zaren, balantza nonuntza dijoan, ez? Eta ikusiko duzu. Bale, bukatzeko ja, zeiari gara bukatzen, beti egiten duguna da, usten dugu galderatxo bat, zuk gero utziko duzu urrengo gonbidatuarentzat, eta aurrekoak utzi du zuretzat zerbait. Orduan, nor da Miles Davis? Ezagutzen duzu? Bai. Musikaria. Bai. Bai, jazza asko guztoko zuen... Eta, funkia ere egin zuen. Hori da. Bai. Eta, etorri zen artista, hori jazza jotzen du, eta hori jazz funky talde batzuk ditu, ordu esan zuen, utziko jo galdera hau. Oso musikari ona, potentea. Eta orain da zure txanda, galdera bat ustea, izan daiteke horrelakoa, izan daiteke edozein motatakoa. Bale. Zure esparrukoa, edo... Oraintxe bertan. Oraintxe bertan, bai. Baduzu hori zabatzekoa eta klariona. Bai.
eta utziko diogu hurrengoari. Ez dakizula nor den, baina badakizula artearen munduan murgilduta dagoela. Beraz, bueno. A ver... Puf, zer galituko diot. Zaitu kurritzen orain. Imaginatzen ditut zuen buruak, momentu honetan dira como 1000 galdera. 1000 gauza, bai. Baina zein aukeratu. Erraza izan behar da, ez, galdera. Nahi duzu modukoa. Ez egon dira mota guztietako galderak. Eta galdera absurdoak, ez dute... Dantza gara gira bezala, ez duzu zertan razionalki... Bale, esaten du. Orduan, bai. Ez duzu razionalki ulertu behar, eta... Bale, ba... Listo. Primera. Ze kolore ikusten dituzu begiak ixterakoan. Perfecto, ze interesgarria. Bale, primera nutziko dugu urrengorako. Eta mila esker etortzeagatik. Zuri gonbidapenagatik. Bai, eta sorteon proiektu guztietan, ea non bukatzen duzun? Nafarroa, Bruselas edo beste non baiten. Mila esker, sorteon ere zuri. Mila esker.